Antzintzoko komunaren inguruen, gure nortean jasatiko desean, azaltzia apur bat, zer da San Prudentzioko edo horretako komunaren inguruan gertatu da. Salatu nahi dugu udal gobernu honen irudiaren gestioa. Herritarrek aurrekontu partaidetzaileetan erabaki dute San Prudentzioan egun bat jartzea, ezta? Hoi San Prudentzioan. Bide bat. Gaur Arruzkazkurrak eta Baia Obarretxena bertaratu dira esanez elkargaren arra eskaintzen diotela beste herriei komuna horretzen. Lotzagarri xa, pentsetan jaku, ze azkenengo legealdian ez honetan baizik eta azkenengoan, jatiko udala, behin eta berriro eskatu dio elkarlana esateko udalari komun hau eraikitzeko bide hori. Eta ez hori bakarrik, Patio Jaunea bere zinegotziak, baina gehiagotan galdetu dio Oskar Garziari, batzordean, ia ez duen komenigarria ikusten komun horretan hiru bat ipintzia eta herri guztien artean eraikitzia komuna. Eta erantzunak izen debi. Bat izan da, diputazioaren ardura dela, ez dela argudia, bere kompetentzia dela, eta bigarren izan da, elorregi ez dela. Zari bat bai, baina etxen handiak dela, eta hori ez dela argudia. Azkenean, oinartiko udala, bere aurrekontuetan, 2008 aurrekontuetan igaz, aurre ikusi zauen txumuna bere gainartzea. Zer arrasateko udala, gutiz. Eta, efektibamente, sartu zituen 52.000 euro komun hori egiten. Baina, aurrekontuak lantzen ari zinela EAJak izan ziren behin eta berriro diputazioaren azala eta azkenean jetzi zuten. EAJarekin adostuta 20.000 eurotara komun horren eraikitzea. Atzoko egunez, baina gaur, jaso izan gaur bergarak udala, elkarlan horretarako gonbidapena arrasateko udarekin. Eta Aragon, orain arrasateko herriak eskatzen duena eta prentzan konpoxo agertzen dana, da lan bat EH Bildu aspaldi egiten ari dela azkeneko legealdian eta azkenean honetiko dela bere gain. Orduan, salatu nahi dugu, gaur prentzan agertu den propaganda hori, aspaldi beste herriak lantzen ari direla isiltasunean eta fokuetatek eta argazkizetatik eta. Eta hor oinatiko batek esan duzuen moduen, auzo-lotzak pasatu du gazki hori ikustea. Zerrendik, komunari aspaldi eskatzen ari garelako danon artian egitea, eta orain, Mariak aurrea hartu nahi du prentzan eta bere bidera dela esan.